Umeak granoz josita uzten dituzte, beraz akabatzea da honena, ez aldezute uste, ez dut nahi animalistak aserretzea, beraz nola hil goazen pentsatzea, kojinakin joz gero pareta, odolez lepo, eskuarekin jota, odolez eskuta pareta, airen harrapatzea, ez da batere erreza, leioak itxita ez dira sartzen, baina gaude berotan urtzen. Udaran harrapatzeko eltsoa, eskuko aspiradora nahikoa, nahikoa, egoak ebaki banizkio, animalistak hementzian unuzkio, baina horrela harrapatzen dezu bela, ta etzea joango kartzela. Entxufe likido txukin ez naiz batere fidatzen, auskalo biriketan zeari zaigun sartzen, vibrazio dun entxufe likido gabea, adiegon da entzungo dezu eltxoen barrea. Udaran harrapatzeko eltsoa, eskuko aspiradora nahikoa, nahikoa, egoak ebaki banizkio, animalistak hementzian unuzkio, baina horrela harrapatzen dezu bela, ta etzea joango kartzela.